Kopesi ikerketa proiektu da. Ikerketa proiektu hau 2016 ez geroztik garatzen ari gara, eta proiektu honi esker kapaz izen gara modu batean lehendabizi pertsona kooperatiboaren definizioari hiltzea. Horren atzean egin duguna da definizioaz gain pertsona kooperatiboen ezagurritzea, porfin horren atzean dauden dimentsioak ere kapaz izen gara baita ere identifikatzea. Kopesi liburu honetan aurkezten da pertsona kooperatiboaren profila ikasle gazteetan neurtzeko eskala bat, erabilgarria dana 16 urte eta 22 urte bitarteko ikasleetan, bai batxilergoko, lanbide heziketako eta unibertsitateko graduetan. Pertsona kooperatiboaren profilan definizio bat eraiki dugu, eta definizio horretan garrantzitsuena die balio eta jarrera batzuk, gidatzen dagoena pertsona kooperatiboaren pentsamendua eta portaerak. Ardazten dienak edo 3 zutabe nagusitan, bat izango zen pertsona kooperatiboan alderdi pertsonala, beste bat erlazionala edo kooperaziorako behar dagoena, eta 3. orientazio sozio-komunitario bat daukona. Gero, identifikatzen die kompetentzia batzuk, 21. mendeko gizartean, gizarte aldaketarako beharrezkoak ikusten dienak. Lan honek ahalbideratzen dagoena da diagnostiko fidagarri bat osatzea pertsona kooperatiboan profilan inguruan, ikasleen autopertzepziotik eraikita. Orduan, diagnostiko horrek ahalbideratu beharko luke edo nahi duguna ahalbideratzea da elkarlan proiektuak garatzea bai unibertsitateko ikerlarien, ikastetxeetako edo hezkuntza zentroetako irakaslien eta hezkuntza komunitateko partaideen artean. Lankideen ikerlerroetako bat hezkuntza kooperatiboa eta pertsonen arteko lankidetza da, eta bide honetan lan esparruan zenbateko lankidetza maila dagoen neurtzeko baliagarria zaigun erraminta bat garatu dugu. Azken finean, erakunde bateko kultura kooperatiboa neurtzen dugu pertsonen autopertzepzioen bitartez eta langileen profil kooperatiboa 3 mailatan ezaugarritu ditugu. Norbanakoan burujabea edo autonomoa izatea, maila erlazionalean elkarrekintzan lanean jardutea, eta maila komunitarioan ekintzaietasun sozialerako orientabide izatea. Tresna honen baliagarritasunari dagokionez hainbat puntu aipatuko nituzke. Lehenengoa, Kopesi tresnak aukera ematen digula zein baldintzetan pertsonek lankidetzarako joera hori isladatzen dugun, eta beraz testuinguru eta egitura egokiak sortzeko aukera ematen digu. Bigarrenik, tresnan agertzen diren dimentsioak oso lotura trinkoa dutela lankidetzarekin konfirmatu dugu, eta beraz dimentsio hauetaz hausnarketa prozesua eta kontzientzia hartzeko prozesuak abiatzeko aukera ematen digu. Hirugarrenik, esku hartzeak diseinatzeko aukera eskaintzen digu. Adibidez, hezkuntza kooperatiboko programetan diseinuak eta baita ere haien inpaktuak ebaluatzeko aukera eskaintzen digu. Eta azkenik, enpresetan, hautaketa prozesuetan erabili dezaketen tresna bat ere bada Kopesi.